Nola ekoitzi eguzki energia komunitate batetik? Balzenekien eguzkitik datorren energia sortu eta zure bizilagunekin partekatu aldezakezula? Geroz eta jende gehiagok, energia komunitatekin bat egin eta eguzki energia ekoizteko eredu berria jarraitzen dute. Modu garbi, eskuragarri eta partekatu batean. Komunitateko kide bakoitzak, eguzki panelak, sabaietan, lurzoruan edota libre dauden espazio komunetan instalatzeko prozesuan parte hartu dezakete eta gainera gastu hauek guztien artean ordaintzen dira. Baina zer gertatzen da sortutako energiarekin? Azalduko dizugu. Lehenik eta behin, instalatutako eguzki panelek eguzkiaren energia hartu eta elektrizitate bihurtzen dute. Energia hau gorde eta instalazioak energiarik sortzen ez duen uneetan kontsumitu daiteke. Gaueetan, edota zuzenean, komunitateko kideen artean bana daiteke adostutako banaketa sistemaren arabera. Baina nola esleitzen zaio kide bakoitzari dagokion energia? Hemen sartzen da jokoan funtsezko kontzeptu bat, banaketa betak. Hauen bidez, sortutako energia kideen artean nola banatzen den erabakitzen du komunitateak. Akordioaren arabera, hainbat modutan banatu daiteke. Bat, banaketa ekitatiboa. Kide guztiek energia kantitate bera jasotzen dute, kontsumoa edo haien ekarpena edozein dela ere. 2. Banaketa proportzionala. Energia pertsona bakoitzak instalazioan egiten duen inbertsioaren arabera edo etxe bakoitzak behar duen energia kantitatearen arabera banatzen da. 3. Benetako kontsumoan oinarritutako banaketa. Hemen, energia kide bakoitzaren erabileraren arabera banatzen da, kontsumitutako energia kontagailu adimenduen bidez neurtuz. Komunitateak banaketa araua adostu ondoren, ekoitzitako energia parte hartzaileen artean banatzen du, bakoitzari bere energia zatiaz etekin ateratzeko aukera emanez. Emaitza, elektrizitatearen fakturetan aurrezpen esanguratsua lortzea, independentzia energetiko handiagotzea eta batez ere, ingurumenean eragin positiboa izatea da. Energia komunitateak ez dira irtenbide energetiko jasangarri bat soilik, pertsonek bere energia kudeaketan ahalduntzeko erraminta bat ere badira. Energiaren etorkizuna dira. Gehiago jakin nahi izanez gero, egin bat eguzki iraultzarekin energia komunitate batean parte hartuz. Boterea zure esku dago, eta Gasteizko eraldaketa komunitariorako bulegoa, prest dago zuri laguntzeko. Aholkularitza eta laguntza zerbitzuak eskaintzen ditugu, energia komunitate bat sortzeko interesa duen edonori. Proiektua modu pertsonalizatuan eta doainik gauzatzen dela ziurtatuz. Egin bat aldaketarekin.